Azteko behin, honi eskerrik asko ona gonbidatzearen eta aukera ematearen. Ni pixan egurakin tranquila gelditzeko esatea enaiz gure taleko ekikularra, edo? Ordezko moduan etorren izeruan, baina saiatuko gandu ditzen. Bai, guk beharrezko moduan ikusten dugu hori aktivistuen papera eta erakunde aktivista izatea. Nik uste dut historizan ikusi dala beti borrokari esker lortu direla, ondan aspaldiz emakumea botan bateko aukera, edo ikastorak eta goizkolekin baizkoan nintzean aurrera pausuak. Orduan, historiak erakusten dozko hori, eta orduan, oin, gaizte bezera ere bat ukizan, utote borte garraitu behar dugula. Eta beste denolako hausnarketatxo bat esateko, aktivismoa edo, borroka politiko batek beharrezko dauka, bai plangintza bat, ideologia, edo, olako topaketak, eta pentsamendua, baina hortik aparte kale aktibazinua, kale mobilizazioa, jendarte astintzea, benetako ekintza zuzena bebai beharrezko da. Ulertzen dugu, bisen beharrezkotasun bat, benetako gauzak aurrera ataratzeko. Pertsona batek burua eta bihotza bia moduan, erakunde batek edo, gure moduko kale eragile batek edo, biharrezko dauka bai ideologia, baina bai ekintza zuzena bebai, ekintza edo kaleko aktibazio hori. Egun ondan hori, eskerrik asko gonbita gaitik. Ibonek esan dakoagaz ados, baina nik bai gureko nuke puntualizazio bat edo hain, ez dalako berdine, Euskal Herrian euskarazek ez, bizi aldauen egoera edo aekakorrikak bizi dauena. Oso Euskal Herriaren barruan oso realitate desberdinek dauzelako, eta bai aktivismoari, bai militantziari begira, ez guk gure burua beti militante moduan saikatu izan dugu, egunerokoan Euskararen muetan gabizelako arlo desberdinetan eta modu desberdinetan. Ikustea besterik ez da, korrika sasoian ez, gure euskaltegietako jentea besteak beste egunero hainbat eskola ordu emon eta gero aparteko lan horrek egitea egokitzen dela eta sarri gogoz egiten direla. Eta horren atzean zer dauen, nik uste dut alde emozionala. Horrek bultzatzen dozkulako aktivista izatera. Eta hori bada, etorkizunari begira badaukogun erronka bat, parte hartzea sustatzeko. Gero bai beste zertzela bat eta aipamen txiki bat ingureko neuke, adibidez Ipar Euskal Herrian, bizi dugun egoerari bebai, bertako kideak ointzura arte voluntarioak izan direlako asko. Eta orduan, aktivismo maila hori gurean edo belaunaldi berrietan gero eta gutxiago ikusten dana, bertan ondino eguneroko gaia dela. Apagunan, nik aurretik esan duak errepikatuko ditut batez ere, beste ontzari bat egon denako ere aurretik, zarantzari gabe aktivismoa ez da berria gurean, guztiz garrantzizkoa eta guztiz oinarrizkoa den kontua da, batez ere aktivista eta bolondrez eta militanteen jardunagatik aderako garena, ez gaur egun zarantzari gabe. Guk zederezitasun izan dezakegu, nola landu dezakegu gurean aktivismoaren kontua, batez ere tokian tokikoa eta nazionala uztartzen, hori zarantzari gabe, eta horretarako eskaintza desberdinak eginez, eta beti moldagarritasun puntu bat oinarrian jarrita, ez? Labur aipatzeko ez funtsean, ekimen bakoitzaren erdigunean aktivista, bolondresa edo militantea behartzen dugu, aktivismorako modu desberdinak eskainz, parte hartzeko modu desberdinak eskainz, ez? Horren adibide izan daitezke egitasmo desberdinak, tartean, Euskaraldia, igual beste filosofia batekin lan egiteko aukera ematen digulako, bai lankidetzaren filosofiarekin, baina baita batzordeak tokian toki eta eskualdeen ikuspegi horrekin, aktibazio puntualaren ikuspegiarekin, milita praktikaren zer esan ditez, ez? Beste konpromiso kontuan izango litzateke, harren sortzeko aukerak ere eskaintzen ditugu, eta bestenako ekimen batzuk ere izango benituzke igual fokalizatuagoak direnak, edo ekitzetan soilik zentratzen diren, ez? Zendinean parte hartzeko aukera desberdinak eskainiz uste dugulako, aktivismoa gauzatzeko edo aktivismoan egoteko modu desberdinak gaudela. Eskerrik asko. Eta bigarren galdera,
Norbanakoen aktibazioari begira, zein erronka ditu euskalgintzak, nola moldatu behar ditugu gure egiteko eta moduak? Nizu modu mai. Bueno, eritxan da orduan. Ez da galdera bat azteko, nahiago berronkei buruz hitz egitea soluzioi buruz baino, zailagoa delako erantzun hori. Ematea, beraz, bai aipatzea horretik nire intuizio batzuk botako ditu da, soilik ez dela seria absoluturik hemen nire diskurtsoan gutxian ez. Ziurrenik beste batek desberdik ikusiko duelako. Azteko zarantzarik ez aktibismoaz ari garenean, gure kasuan hizkuntza aktivismoan arituko ginateke, baina ez dugu ikusi hizkuntza aktivismoatik kanpo, ez aktivismo orokorretik kanpo. Eta hemen aurretik aipatu diren kontutxo batzuk azpimarratea garrantzitsua izan. Ez individualismo krudunaren erronka izango genuke, bizi erritmoen azkartzearena, sare sozialen eragina, eta bar. Azken finean gizarte geroz eta konplexuago baten aurrean gaude, ze esanik ez identitate geroz eta konplexuago ditugu, eta honek dakarrena da azken finean gizartearen segmentazion nabari bat. Lehen likidotasuna aipatu da, nik beldur diot kasi termino horri ikusten dut. Asko zaratago gaudela momentu honetan, baina beno. Euskalduntzan zentratuta, bai iruditzen zait, ze dugunez lau erronka botatzen edo, mozten nahi duzuenean, zei bat pixka luzer dugunez, baina beno. Lehendabizikoa izango litzateke, hizkuntza aktivista izateak dakarren esentzia kontua izango litzateke ez. Gure plano simboliko batean kokatu behar dugu azken finean. Honekin zer esan nahi dut, defendatzen duguna zinkazaten ditugun oztopoak edo erasoak ez daudela, edo ez direna inunkigarriak, ez ditugula ikusten ez ditugula materialitate batean bizitzen. Hau azaltzeko adibidetxo bat aipatu nahiko nuke uste duten beste mugimenduetan edo beste gorroketan egon diren kontuekiko dugun desberdintasun bat dela, askotan beste mugimenduetan, esan dezakegu feminismoa, esan dezakegu antiarrazakeria, bertan erasotuak personak izaten zirela zuzenean, horrek dakarrenarekin. Personak haien barnean duten edo haien izaeran duten ezaugarri zehatz baten gatik. Izan emakume izateagatik, izan beste jatorri bat izateagatik, ez? Gure kasuan, hizkuntzaren kasuan gertatzen dena ez dela zuzenean persona erasotua izaten, ez diot inoiz ez gertatu ez denik, hau ere aipatu nahiko nuke, baina bai uste dut erasotua izaten dena dela persona horren ezaugarri bat. Eta horrek azken finean beste esentzia bat dauka, ez? Eta beste ikuspegi ikusteko modu bat, eta horrek eragin nabaria daukala ere gure epikotasunean, gure indarrean, gure diskurtsoan eraikitzerako orduan, eta guzti horretan. Horrez gai, plano singuliko horretan jarraituta eta bizkat sare sozialekin sartuta edo, gaur egun badirudi zerbaitek balioa izan dezan erakusgarria izan behar dena edo. Eta honek ere hizkuntzak buruz ari garenean zailtasun batzuk planteatzen ditu. Batez eren, ez diot ikusgarri egin ezin denik, baina ez da inerresa geroan aldaketa nabarmenak egiteko zeuzer ikusgarri egitea. Bortizka komplikatu naiz, baina hirularriko eskuaren kasua nahiko harria da netan, mundu guztiak jarri zontzarrietan, baina etorkizunean ze eragin izan du etorkizun bilan ez dakit erabileran eragin nabarinik izan duen. Bestela, aurrera pausuak emateko silboro berriak eraikitzea oso interesgarria litzateke ez atzera begira baizik eta aurrera begirako. Eta aipatu bezala erronkaren soluzioa, bale? Bigarren kontutxo bat, eta gero igual pasako dut izpaik, ez dena. Uste dut erronka potenteetako bat dela hiztun komunitatea aldundu beharra. Hemen bi kontu aipatu nahiko nituzke alde batetik, biak barnera begira gainera. Lehendabizikoa izango litzateke erasoak edo oztopoak edo alakoak identifikatzeko dugu zaitasunak kasu batean. Hau ere lotu dezakegu nire plano simboliko horrekin, baina beno, uste dut kasu ditan sentsibilizazioa formazioa ezinbestekoa dela identifikatu ezagun zer gertatzen den. Eta diot komunitate barruan, eta ez publiko hori berrira gehiago beste bigarren geruza batean ingo litzateken aktivismora begira, ez? Garrantzitsua iritzen zait, haiek ere identifikatzea erraztasun gehiagorekin gertatzen diren kontuak balioan jartzeko benetan zer den gurea. Eta beste aia izango litzateke, barne mailako kontraesan nabariak, begiratu dezakegu jarrera jokabidearen aldetik, begiratu dezakegu sentitzen duguna eta egiten dugunaren aldetik, eta kasu honetan sentsibilizazioa guztiz beharrezkoa da zalantzarik gabe, baina kontraesan horiei aurre egiteko nik uste dut gure erronka nagusia dela tresna baliagarriak. Eta baliagarriak eskaintzea, batez ere, jendeak honen aurrean beste erosotasun batekin aurre egin diezain horren.
Bale, bueno, format igual zuk aipatu duzu zanek kontu batzuk apuntatzen eta horreri erreferentzia egiteko asmoz, batetik aipatu duzu, Irulegiko eskua bere momentuan urten zanean izandako oihartzuna eta horrek gogora ekarri ozta, azken astean honintzen beitaren bideo bat badabin sareetatik, eta esaten egon, ez da altzor bat euskara kutsa baten gorde behar dugunaz, eta hori da nik uste dut belaunaldi barri zabaldu behar jakien mezua. Gure garaian behintzat sarri etzuten genuen eixu euskeraz, eta konturatu gara gaur egun eixu euskeraz horrek ez da huela nahi eben fruitua emon. Orduan, bueno, altzor hori benetan altzor egin daigun ahosago dabilelako, eta horretan izan behar gara aktivista de bai. Gero aipatu duzu, hiztun komunitatea albintzearen beharra. Guk, aikan bertan badaukagu, gure erronka bada eroso euskaraz bizitzea. Eta hori da komunitatera zabaldu nahi dugu mezua, eta hori bai uste dela, bai hemen gauzenok, zei hemendik kanpo gauzenok, zesarri emoten dau, euskararen bueltan gabizen izango gaila salbatzaile, eta ez dut horrela ikusten danon ardura delako, gizarte orokorraren zehar lerroa behar dago izan, eta horretan azpimarra jarri. Orduan komunitate guztia horretara bideratzea da beste erronketako bat nire ustez. Zuke, igual zozak nahi lan bestela, pero, nago gara, partekatzen dugu. Vale, nik puntu hontan, izkate guk zela lantzen dugun hau, edo zela landu nahiko ginuken. Euskal Herren Euskaraz herri mugimenduko talde bat izan da, historikoki beti auki daukale aktibaziotik eta salaketa kintetatik eta olen. Azken garaietan eta bueno, guk ere pairatu dugu munduan aldaketa hau eta gure taldean eta bai gehitsi da gu nahiko genukeen aktibazio maila hori. Ontxe buelta ematen saiatzen gabiltza eta nahi dugu berrio bueltatzea lengua aktibazio hori izatera gure kide eta gure jendeak. Hortarako zer ematen gure kide edo, nahi dugu gorako menu bat eman kinta ezberdinak izango ditxuna eta gero astu gabe beste erakunde batukin, beste eragile batukin eta ingo dugun elkarlana, ingo ditugu nolako jardunaldi antolaketa horrek, baina horrek astu gabe ematia den menua pixkat kaleko salaketa hori karreko da dena. Horren inguruan, gaur, aurkeztu dugu aurreko astea, baina, komentatuko dutuet, pixkat uda aurreko gure urrengo plana guztio izango zen, Euskaldunon arrote astea, ospatuko duguna apiriako 22-ko 28-ra, korrikata gero, eta horren nahiko ginuna zen, benetan euskararen borroka kalera eraman, hasi paisaia linguistiko aldatzetik aldatu diran tokitzetan, inposatutako mugak salatzetik, edozein ekintza visual edo espektakularrak egiten saiatzera, eta pixkat, kalera eramatera benetan esaten dugun hori, esaten badugu aktivistak izan bigazela, eta hori, benetan hori ikusi dain, kalian, jendeak ikusi dain, eragetia nahi dugula. Beti, euskaran aldeko kontzientzia politikak eta hori, hobetze arno batek. Bueno, bai, Ibonek izan dauen hildotik, nire harrigarrian jata adibidez, Oskarrek ez bideo-jokoak zenbat aldiz aipatu dauzen, eta uste dut gure artean ondino, salto hori ez dugula emon, eta bai bagauzela sare sozialen aro horretan, baina kaleak ezin dugu zela aiztut. Bukatzeko nire kontuan nire berden gelitu nire hori bideokonsolaz, eta nire gelitzen ditzen horrekin, eta gutzelan ez daukagun hainbar neratuta mundu hori, eta anekdota modua, gu hasi ginen pentaten, da hasiko gara, seguramente TikTok bideoak eta olakoak egiten, eta hori planteau ginunean, baten batek izarrika, TikTok egin bidea Euskal Herren Euskarazek, eta igual bai, hori bai, baina esan duguna, astu gabe kalea, astu gabe olako foroak, nik uste toki danetan egon eta eragiteko indar hori berreskuratu beharko ginukela. Handoz esan dago ekin duzki, gaineratu neko nuke horretan igual, zalantzari gabe sareak direla, gazteko lurzoru
oso kurioso eta oso interesgarri bat, zalantzari gabe ere aztu gabe benetan kaletarra garela, gure esentziare ere hor dagoela. Baina, bueno, kurioso da azkenean, sareen erronkekin sartuta edo, sareek daukate kontutxo bat dela, badirudiela sareetan egiten baldin badugu zer ja ari garela eragiten, ez? Eta zentzu batean ala da, baina kontu zibil gara horrekin ere, ze badirudi hori egin da ja guztia ina dagoela, ez? Eta ni konbentzimendu esaten dut sareetan egin daiteken lana ikaragarria dela eta eragina. Inkluso karean egiten dena, baino garrantzitsuagoa izan daitekeela kasu batzuetan, baina hori ere hori egin behar da antolatu behar. Honetarako, beste erronka batzuk edo baitugu, zabantzarik gabe eta da, nik uste maila diskurtsioan ditugu erronka batzu. Alde batetik, bai, diskursaman komun baten beharra guztut badagoela, bai, eragiteko esparru desberdin horietan, diskursaman komun batez, diskursaman komun desberdinak, zaipatu dugun moduan ez, gizarte segmentatu honen aurrean, bai, diskurso desberdinak ere behar ditugu hor, eta bai sarei begira eta halako begira nik uste dut gure erronka nagusia izan daitekeela marko diskurtsibo berriak eraikitzea. Eta diodanean marko diskurtsibo berriak ez da diskurtso berriak ja sortuta dauden gauzen gainean, baizik eta asmatzea beste eztabaidagune batzuk, beste kontu batzuk. Eta hori sareetan asmatzea zalantzarik gabe uste dute erronka potente batera. Erik heltzeko. Bueno, nik uste dut lehen aipatu batek errezeta magikorik ez daukagula, baina holanguetan bai nabaritzen dela, hildoa behintzat danok antzekoa daukagula, eta bueno, erronka horrek eskuartean ditugula. Vale, barkatu nik uste nahan beste galera zegoela, horren gauza batzun ezkan esateke oraindik, eta igual aprotxatuko tortarako, ez, igual aktibazio hori lortze erakoan, askotan izan da, oindala 50 urte inziela borroka euskalgintzak eta oso borrokalari zala, eta ontsi igual pixkat galduta gola espiritu hori, eta erisa da gube alde batetik ikusten dugula hori. Orduan, erronke izango zen, orduko borroka molde espiritu horrek mantendu, hobetu eta oingo gizartera karri. Ikusi dugulako gizartea dela bastante aldatu dana. Eta baina kriston abiadan aldatu dana. Orduan, abiada hortan aldatu danean, askotan pentsatzen du, gu euskalgintza ez ote gabe zen beti atzetik korrika, beti berandu heltzen. Eta igual, alde batetik egisa da. Neuka, bueno, beste gauza desente, holan pixkat, negatiboak zirenak, baina bukaeran aldrez bukatzeko gogoakin. Bueno, justo, dan esango, baina hori. Egisa da, gauza txarrasko darela, arnazgunetan erakutsi ikusi da euskararen abia jaitsi dela, metropolitan ez da igotzen, migrazio joerak eta euskara ikaste ez da doaku datoki danetan, ez da ofizial euskara Nafarroa eta Ipar Euskaldeko 3 probintzietan, gaurako 1000 kontu aldatu behar dugunak, baina dana negatibora joan beharrian, badauko aukera ikamendik aurrera, bai, nahi dugu erakustea hori. Orain arteko, historizian indako borrokak, euskalgintzak indako borrokak, gontxe feminismoak indabenako ikusi da, zera lortu daben, eraldaketa hori, orain guen duztu sinistu behar dugula, badaukagula almen hori benetan eraldatzeko eta aurrera juteko. Azaroan izan Bilbo manifestazioa, bete eta egontzala Bilbo, eta oso posik urten ginela, gontxe korrika egongo da, hemendik epai jabete barru, berriro postuko pila bat, baina uste dugu, erronka dagoela ez gelditzea hor. Korrika egin da postu, eta oso ondo urten da, baina hurrengo gurean jarraitu behar dugula. Eta horako oso horrek hartzen ditugunak, bata bestean artean elikatu, izan gure autoestima igoteko bebai, eta errenkaan beste gauza batekin jarraitu. Eta horrek guri emango eskura alduntze bat, egunetan emango eskura gure internetan siniste bat. Eta pixkat eragen bida dugula hor. Ezaten zen, aurreko, hemen egon da mutilak topagunekoak da, fase berri bat, dator euskalgintara, bai, nik uste dut bai, badatorrela. Baina benetan sinistu biogu, fase hortan indartu zartu begazela, eta fase hortan, emaita lortuko dugula. Eta hortarako nera nehen bida. Eta nik uste dut askotan, neukan metafora jarrita, gure inguruan, jendea
eskiatera guten dala azte bukaeretan edo. Eta bant ez dago edurrek eta erango eta eskiatzekoak ez, baina pixkat hori, aberra, akomodau ez gazen, edo ondo bizitu hortara goitu ez gazen, eta oso politxa da hori, ondo bizitu hortara goitzea eta, baina, ostia, lehengo indar horrek edo berreskuratu behar ditugula ikusten du gure taldetik askotan. Bale, eskerrik asko, hirukoten, amaiera positiboa ez, indarraren aipamen horrekin, orduan, eskerrik asko hirurei, berriz ere.